bai? Geixau da zuretzat, ez da hau. Ez da hartu behar, edo? Hola biltzea nahikoa da, edo hartu behar da. Eskuan. Holan, bai? Hemen ez da entzuten, zuk entzuten dozu? Ondo. Eta zuek, ez da zuek kamisetia, ez da etorri azkenean goien. Atzaldeon, eskerrik asko eta ongi etorri Bergara Hiria emakumezkoen hokei txapelketaren aurkezpenera. Txapelketaren aurkezpena egiteko maila honetan gaude, Olatze Manuel Ezenarro, Bergarako udaleko kirol zinegotzia, Mara Fernandez eta Ane Arenaza, Burdinola Irristaketako klubeko jokalariak, eta ni, Vanessa Tamayo, Burdinola Irristaketa klubeko zuzendaritzako kide denboraldi honetan eta emakumezko taldean delegatua. Hokeia oraindik ere gutxiengo kirola da gure inguruan, baina Burdinola Hokei Klubak urteak daramatza kirola hau herritarrengana hurbiltzeko eta jokatzeko aukera gero eta jende gehiagori eskaintzeko lanean. Ahalegin berezia egiten dugu emakumezkoen hokeia sustatzeko neska eta emakume gehiago kirol honetan lekua izan dezaten. Denboraldi honetan ere, egindako lana agerian geratu da, Euskadiko txapelketan eta baita Espainiko mailako lehiaketaren ere. Hala ere, urte osoan, egiten dugun eguneroko lanari beste bultzada bat emateko asmoz, asteburu honetan Bergarako udalaren laguntzarekin Bergara Hiria emakumezkoen hokei txapelketa antolatuko dugu Labegaraia kiroldegian. Txapelketa hau ez da soilik lehiaketa bat. Gure helburua emakumezko jokalariei kalitatezko jardunaldi bat eskaintzea da, hokeian parte hartzera eta federatutako lehiaketan aritzera animatzea eta aldi berean emakumezkoen kirolari eta emakumearen presentziari ikusgarritasuna handia ematea. Aurtengo egitaragua bi egunetan banatuko da eta hainbat ekintza izango ditu. Lehen hitzordua ostiralean izango da, uztailaren 10ean, Bergara Hiria jardunaldia irekiko duen hirubiderribu txapelketarekin. Arratsaldeko 4:00 8:00 bitartean, adin eta kategoria desberdinetako jokalariek hokeiaz gozatzeko aukera izango dute. Horregatik, parte hartzeko eta giro paregabe honetaz gozatzera gonbidatzen ditugu hokeizale guztiak. Larunbatean berriz, uztailaren 11ean, goizeko 9:00 hasita emakumezko hokeiaz gozatzeko aukera izango dugu egun guztian zehar. 4 taldeek hartuko dute parte, Euskadiko 2, Street Hockey Gasteiz eta Burdinola, eta Espainiako 2, CPL Valladolid eta Aragon taldea. CPL Valladolid urte honetan Espainiako elitezko ligan irabazlea eta Espainiako 20 urte azpiko txapelketan 3. geratu da. Aragon taldea 2025-2026 Espainiako selekzioen txapelketan 6. Street Hockey Gasteiz Euskadiko ligan 5. Eta Burdinola denboraldi honetan Espainiako zilarrezko ligan 5. Euskadiko ligan 2. eta Euskadiko kopako irabazlea. Taldeen arteko ligaxka bat antolatuko dugu, bakoitzak 3 partido jokatuz. Jardunaldiari amaiera sari banaketa ekitaldiarekin emango diogu. Ekitaldia Bergarako udalarekin batera egingo dugu, eta bertan izango da Olatz Manuel zinegotzia. Partidak zuzenean jarraitzeko aukera ere izango da Burdinola Hokei Klubaren YouTube kanalaren bidez. Era berean, eskerrak eman nahi dizkiegu txapelketa hau posible egiten duten pertsona, erakunde eta laguntzaile guztiei. Haien ekarpena ezinbestekoa da, bai diru laguntzen bidez, bai antolakuntza lanetan eta voluntario gisa eskaintzen duten denboragatik. Guztien konpromisoari esker, urtez urte emakumezkoen hokeiaren aldeko hitzordu hau aurrera ateratzen da. Azkenik, herritar guztiak gonbidatu nahi ditugu asteburuan gurekin bat egitera. Hokeian parte hartuz edo armaietatik giroaz eta ikuskizunaz gozatuz.
Ziur gaude emakumezkoen jokeiaz gozatzeko aukera paregabea izango dela. Gora emakumezkoen girola eta gore Burdinolak jokei kluba. Atzalde ondanoi, Bergarako udalan izenian posez eta ilusio handiz aurkezten dugu Bergara hiria emakumezkoen jokei txapelketa. Gure herrixan, berdintasunan, kirolan eta komunitatean aldeko apostua egiten dugu eta arrotasunez laguntzen dugu txapelketa honen antolakuntzan. Unia aprobetxatu nahiko neuke Burdinolako elkartia osatzen duzuen komunitate guztiari eskerrak emateko hau guztia antolatziarren, baitxa babesliai bebai, zue barik ezinezkoa izango zen hau aurrera ataratziata. Zuen lana, konpromisua eta erakusten duzuen ilusioa eredugarrixak die herrixantzat, eta azpimarratzekoa da txapelketa honetara puntako taldiak ekartzeko itxen duzuen ahalegina eta bereziki emakumeen kirola eta jokeia ikustarazteko itxen duzuen lana bebai. Bukatzeko deia luzatzea nahiko neuke herritxar guztiei, asteburu honetan Labegarai eta kiroldegira emakumeen kirolaz eta maila goreneko jokeiaz gozatzeko aukera paregabea dauku eta. Beraz, gerturatu kiroldegira eta goazen jokeiaz gozatzera eta gure neskak animatzera. Eskerrik asko. Kasue? Zuen uste zeinek irabazi biega aurten Bergara hiria? Ez dakit, talde ezberdina batez, baina guk dan emango gau eta ber. Eta, garrantzitsuena da ondo pasatzia eta jokian gozatzia eta asko ikastia. Irabazten musu beto.